dagoeneko 150.000 dokumentutik gora ikertu ditugu, Bueno. izen berriak eta historio berri gehienak bertatik karritugu, baina baita ere Amsterdameko Instituto de Historia Sozialeko artxiboan ere, kasu honetan hiru troskistauen eskuizkribuak bertatik ekarritugu, eta gero, estatuko, bai Abilako eta baita ere Salamankako artxiboak dira nagusiki gure iturri bibliografiko nagusienak. Zenbat denbora daramazu ikerketa horretan? Bai? Gutxi gora bera, bai, aurre ikerketa ekin genio noain dela, ez dakit, 2 urte, gutxi gora bera, 2-3 urte gutxi gora bera, bai, holako zerbait, eta ikerketan sakonki, daramantzagu 6 hilabete edo. Baina, adierazgarriena da orain, hasi barko garela pixka bat bidaia bat egiten, Bartzelona joan barko gara bai Salamankara, Abilara, alegia lortu dugun informazioa kontrastatzera, bide berreak edo txorekitu berriak dokumentu aldetikan bilatzera, azken hamendikan lana franko daukagu bai. Eta orain arte lortu duzuen, eskuratu duzuen informazio horrekin guztiarekin, jakingo zenukete esatean zenbat pertsona etorri ziren Gipuzkoara zehazki, voluntario moduan? Bueno, zehazki oso zaila zego esaten, guk esan genezakena da momentuz eta dokumentatuta eta hori guztia identifikatuta, 120tik gora badauzkagula momentuz, horietarikan 100 badakigu Irungo frontean ibili zirela, baina segurazki, nik uste dut 150ko langa hori pasatzeko gai izango garela, hori bai kontuan hartuta, guzti hau, bai dokumentu eta iturri historiko eta bibliografikoekin kontrastatua egon behar duela. Aurretik aipatu dugu, bizita historioen kasuan, Aitorek aipatu du Estoutxaren kasua, baina badago ere adibidez beste kasu bat, Abraham Gostinskirena, orain arte, iturri guztiek Irungo frontean hiltzat ematen zutela, eta Errusiako artxibotik eratorritako dokumentu esker jakin izan dugu, berak bere izena Irundik pasata gero, bere garaian ohikoa zen, gerra ez izen, edo nombre de combate delarikoa jartzea, azaltzea, eta Irundik aurrera Pierre Martel ez izenarekin agertzen zen, eta badakigu gerra guztia egin zuela berak, topatu dugu, nola gutun bat igortzen dion Dolores Ibarrurila pasionariari, eta bertan jartzen du, nola bera Abraham Gostinski den, baina segurazki gerran zehar Pierre Martel ez izenarekin ezagutuko luketen Euskal Herrian borroketan egondako bere burkido, bere lagunek, ez? Orduan, badauzkagu gauza berriak ateratzen direnak ikerketarekin, orain arte gauza bat ziotenak, eta behintzat dokumentazio berri honi esker, behintzat beraien bizitzak osatu, eta behintzat egia lehen mailara ekartzea lortzen ari garena. Poloniarrak... Ezingo da, ezingo dugula jakin azkenean benetan zenbat izan ziren zenbaki borobil batekin. Hori oinarritu behar delako dokumentazioan, eta dokumentazio asko ez dago, desagertuta dago, edo pentsitutaten. Aipatu dezue, nola poloniarrak etorri ziren, Estoutxaren kasua aipatu dezue, baina gehien bat zein herrialdetatik etortzen ziren ona? Bueno, nagusiki hor badaukagu poloniarrak eta italiarrak dauzkagu, Gipuzkoako kasuan, frantziarrak zer esanik ez, baina gero badauzkagu lagin batzuk ere, Alemaniatik etorritakoak, Suitzatik etorritakoak, Austriatik etorritakoak, Ukrainiako baten bat ere, Belgikatik ere, eta gero, hori da, badaukagu Bill Williamsonen kasua, segurazki izango dela bakarra, Gipuzkoan Atlantikotik aratago etorritako pertsona bakarrarena, beste guztiak pixkat Europako kontinentetik ona lurrez etorritakoa, baina bere kasua izango da, Bill Williamsonen kasua izango da bakarra, edo behintzat momentuz bakarra dokumentatu dugula, itxasoz Atlantikoa zeharkatuz, ona burruketara etorri zena. Beti ezaten dugu lehenengo egunetan, gerraren lehenengo egunetan diren horiek, alegia nazioarteko brigadak sortu baino lehenago voluntarioki etorri ziren horiek, batez ere abuztuan etorri ziren horiek guztiak. Eta adi egon daitezela gure entzuleak, ze ikerketa honetan, prozesu honetan, herritarren parte hartzea eskatzen duzu ere dokumentazioa lortzeko, ez da? Hori da, ziur gaude, seguro baten batek zerbait sanitartekoren bati entzungo ziola
historioren bat, horietakoren batekin, persona horietakoren batekin egon izana bere aitona, o bere amoina, seguruzki testigantza horiek baten bat egongo dela hortikan. Eta akaso gustatuko litzaiguke, ojalá, egongo balitz ere argazkiren bat, dokumentazio posibleen bat, gutunen bat, inkluso objekturen bat. Bueno, beti ere horrelako materiala oso importantea da osotzeko, borobiltzeko eta kaso bide berriak ere urratzeko, ez dakigu. Gizarte oso zabala da, jendeak artxibo personal asko ditu eta bueno, hemendik handei egin nahi diogu herritarrei, euskal herritarrei parte hartzeko mesedez. Zein bidetik bidali dezakete dokumentazio hori guztia? Horrelako dokumentu argazkiren bat edo zerbait baldin badukate bidaltzeko moduan? Bai, bi bide izango dira, alde batetik postaren bidez, email bat sortu dugu, internazionalistak@gmail.com, internazionalistak@gmail.com, eta gero telefono bidez ere noski, nahi baduzu esango dut orentxe hortan telefonoa, eta da 665-662-722-4 errepikatuko dut, 665-722-4 denaen norbaiten ebalima informazioa, bezala bestela irratira, edo, baina, bueno, bi bide horiek dira zuzenenak, telefonoa eta emaila. Norbaitek izango balu voluntario internazionalistekin Gipuzkoara etorri ziren pertsona hauekin lotutako dokumenturen bat, noski baliagarria izango da zuen ikerketarako. Bueno, Aitor eta Itzol aipatu duzue, ikerketarekin aurrera zoazten heinean ari zaretela gauza berriak aurkitzen, eta noski ikerketa batek bestera eramaten zaituztela. Liburu honek ikerketarako bide berri bat ireki dezake gero, ezta? Bai, osea, kenpina kontuan hartu behar dugu. Bota, Aitor. Bide berria ja aurratzen ari garela alegia, guretzat hau ja bide berri bat bada, orain arte historikoki sakon ikertu gabekoa, eta ziur gaude bide berri honez gain beste adar berri batzuk, oso interesgarriak izango diren adar batzuk ere zabalduko dituztela tartean, aipatu dugu bezala, estoutxa borrokalariarena, estoutxa dokumentala, liburua, eta segurazki etorriko dira gehiago. Aitor Azurki kazetaria eta idazlea eta Itzol Arroyo historialaria eta ikertzailea, zorterik onena izan dezazuela ikerketa honetan, eta eskerrik asko Gipuzkoako kale nagusiari historiara bidaia izan den tarte hau eskaintzagatik. Eskerrik asko zuei. Zoragarri begonia, mila esker eta eutxi goiari. Berdin, agur. Si pudiera sembrar los campos que arrasé.